Zure etxean urri esa duzula konturatu zara. Lanera joan behar duzunez, partea mugikorraren bidez ematen duzu. Berehala, mezu bat jaso duzu zure mugikorrean. Edozein lekutan, online bankaren bidez, zure ezbeharraren kudeaketa eta bilakaera jarrai dezakezu aseguruen atalean. Erraz ikusi ahal izango duzu emango dizugun informazio guztia. Konponketen aurrerapena, hitzorduak, eta gidaliburuan informazio erabilgarria ikusiko duzu. Baita profesionalekin harremanetan jartzeko informazioa eta euren ordutegiak ere. Horrez gain, geuk deituko dizugu klikatu eta zure ezbeharra kudeatzen duen pertsonarekin jartzaitezke harremanetan une oro. Kudeaketan aurrerapen bat dagoenean, push edo SMS jakinarazpenak jasoko dituzu, informazioa jasotzeko Laboral Kutxaren bulegoetara joan beharrik gabe. Laboral Kutxarekin, informazioa erraz eta azkar eskuratzeko aukera izango duzu, klik batez.